estropada eremuaren erdikaldea uzaindu behar dugu orain. Hau sailkapena Ziaboga garaikoa, Zumaiak 6 eta 58, gero Getaria bigarren 15, Rias Baixas 22, San Juan 23, gero Orillo 25, Ibaika 40, Hondarribia 2 minutu eta 10 segundura. Erne, hementxe datoz lanean Orillotarrak. Hor dira, egurrean, 13 minututik gora kronoa. Eta arraunean bizi eta txukun ikusten dira, bate-batean, 38 palaterdian, erreferentziak izango dituzte, txukun arraunean, anguloak eta bizkarrak eta bate-batera. Ez gara inurruti, seguru izango zutela, San Juan darren azken erreferentzi hori, Galiziarren ere bai, eta animoiek behintzat izango zituzte. Antxe dira, bai, 13 eta 27. Eta gaur hemen beste kontua izango da. Behin-behineko denbora. Uhartetik barrura, Mikel, tarteak irik egingo dira. Santa Claretik honea hemen baga bizi-bizia handia pikoa dago, eta ikusiko ditugu gaur lantza-galantak. Zumaia ikaragarrizko egurrean dator, Begira, Hondarribia, gainditu hor dator Zumaia eta hortxe da Ibaika ere gainean. Harrapatu, ez dutuzte harrapatuko dutenik, baina atzetik aurrera ikaragarrizko ziztuan Zumaiarrak, orantxe olatu hartuta. Ibaika trabestu, bai, erabat. Bai, eta begira. Eta estriborrak ornola. Pitin bat zain Zumaiarrak, bueno. Jesus, Maria eta Gose. Hori da arriskoa gaurkoan, Orain erritmo hartu nahian berriro. Ibaika eta bai, helduko dira, hortxe, harrigarria, eta antxe dira baita ere Zumaiarrak. Zumaiarentzat 12 eta 22, Orillorentzat 13 eta 27, Ibaikak 13 eta 28. Azken maniobra hortan zenba galdu duten. Orantxe heldu da Hondarribiak 15 eta 45. Zumaiak hori beraz 45 segundo, Ibaikari 56, Hondarribiari 3 minutu eta 12 segundu. Gaur tarte handiak, kontxan beti izaten dira tarte handiak, baina ez erlojupeko estropadan, ez horren handiak, baina gaur itxasoaren baldintzak, haizearen eragina eta dena kontutan hartuz, zulo handiak izango ditugu. Bai, zer esanik ez, esan bezala olatu bat ondo hartzetik ez hartzera zenbat egongo da, 15-20 segundo, edo keina batean ere zenbat galdu daiteke, 10-15 segundo esaterako, nik uste dut Ibaikak hori horrekin hortxe galdu duela. Azkeneko minutu erdian egin duen aberia horretan. Hemen da Getaria Tolosa, haize bolada Bortitzak ere bai, eta azken txampan Getaria Tolosa. Barruraka ondo, Bai, ondo. Ez dute arriskurik, hauek barruan txartela badute. Kanpoan 15 segundu nekezo ziren, Zumaia baino. 12 eta 57. Zumaia gaina, torri dira, kanporak. Barruraka barkatu. Hortxe orain lanean, Rias Baixas eta San Juan. Eta ez dute ez ahaztuko batzuk gaurko lana, gaurko estropada. Baia erdian ikusten dugu, Rias Baixas, hementxe dira, Maria Gil patroiaren agindutara. Eta metro desente falta dituzte oraindik eta begira kronoa, Berrogei palan, Mikel. Zumaiak 12 eta 22. Bai, han referentzia jakingo dute eta entrenatzaileak argi izango ziren, mugitzeko eta espabilatzeko. Erritmoaldetik eta bintzat bizi, Eta orain haize ufadak alanta. Hor dator Rias Baixas. Hirugarren tokian kokatuko dira. Bukatzear dira, urrengo erreferentzia hirugarren postuan Ibaikak 13 eta 29. Hortxe da, 12 eta 58. Beraz, hor da txartela. Ontzi bat falta da San Juan, eta orain artean behintzat ezan beharko dugu pronostikoa betetzen ari dela emakumeen zelkatze estropada honetan, Ibon. Bai. Indartsuenak ea orain San Juan, baina indartsuenak erantzuten ari dira. Arazoak arazo. Euskotren Ligan aritu diren hirurak momentuz, horiek ja dagoeneko erritmo altuen eta estropadazko jokatutakoak, eta
normalena behar luke lau horiek sartzea. Ibaikak nik uste dut gaur baino estropada txukunagoak ere egin dituela aurten, eta oraindik San Juan falta du, baina nik uste dut Euskotreneko laurak izango direla. Hemen datoz San Juan darrak, ez da dudarik, hurbil dira, eta 13 minuturen bueltan, 12 eta 57, beraz 3. San Juan, Rías Baixas 4. Lau favoritoak sartu dira, Zumaiak markatu dut denborarik onena 12 eta 32, Getaria Tolosak 12 eta 57, San Juanek 12 eta 57, Rías Baixasek 12 eta 58, eta gero koska haundia, eunenekoak aparte utzita, minutu erdi bat. Eta Orio Erne, hortxe da Orioren lana, aipatuta, 10 segunduko kargarekin, eta, azkenean dena kontutan hartu behar da, ez? Baina, gaur ikasteko eguna izaten da, eta hori ere beste ikasgai bat izaten da. Gaur, aipatu behar dena da, Zumaia, Getaria Tolosa, San Juan eta Rías Baixas, nik uste dut favoritoen maila hori ongi frogatzeko moduan izan direla.